agerraldia. Eta zuek pentsatzen dut etxean ikusiko duzuela 6. maila eta maiatza zer dan. Oso kombinazio txarra. Irakasleentzat behintzat zaila. Bai, eta hauek bolara hortantxe daude. Hormonak, badakizue, nola dauzkaten. Disko festa batea, jungo gea, disko festa batean parrandara dijoazen kuadrillatxuak, atian dagon segurata taldea, DJak, kamareruak, eta beraien artean hasieran giro ospin xamarra, baino gero ikusiko duzue ze ondo bukatzen duten. Prest zaudete? Poliki ingo duzue? Mikrofonora hurbilduta? Pentsatzen bat testigu dauden? Hor ja ez. Disko festa. Kaixo gutopera gatoz, ta naitzazu txarro. Disko festa batera, joango baikera. Txumba, txumba, tenoa entzun da belarritan. Azte burrunda, pum, pum, pum. Eto zaite zurekin, eta dantzarekin. Guaixo diskotekara, atoze gara da, lagumaten etxean nitrago edan da. Dantza egingo dugu dindi eta dama, munduan ez dago bezalako panda. Koko kuadrilla urikaso egin, hemen buia eta bronka ez dugu atsegin. Bixiguak bezala begigo girekin, zuek ez ezligatu itxura horrekin. Hau pasatuko zela genuen susmoa, libatzeko ez dugu ekarri asmoa. Gugea lagun talde urbiltza sanoa, zuek ez daukazue gure egun ritmoa. Kaixo gara malura, txorradak lagata, beraz ontan zerate kuadrilla osata. Eskatu Coca-Cola, mosto edo Fanta, munduko kamarero honena gerata. Kaixo, ia gona online, nire ordua da orain, nire tine perkain, martxoso eta irain. Nire musika da txatxi, dantzatzeari ez utzi, zuretzat ez bada guatxi, berariak itxi, itxi, itxi. Greña murri gerria, la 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 la, ta astindu ez tarria, gure dantza berria, la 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 la, baita ongi etorria, Zuek ez zuen kaina, la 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 la, ederra da la jaina, baina ni ez engaina, la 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 la, eta zulora mingaina, Gu ez gaude parkean, la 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 la, gaude giro batean, esarture artean, la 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 la, utzi gaitzazu pakean, Zetxoi begira, la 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 la, zenbostar direnak dira, Parimotxo batekin, la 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 la, mozkortu egiten dira, Ezazpita kortatu, la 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 la, bendeta ere kantatu, dena barra jotazu, la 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 la, eta dantzan irukatu, miau, miau, miau.
diskoteka erdia begira daukagu. Udaire dantzan gabitzia ja perfecto, buka pasaba ingera pino egiteko. Kristo martxa dugu, izegin da eran, gu baino berik ez da dantzan da parrandan. Ustekabeian sortu da hemen giroa, kopa barran utzita dantzaran nikoa. Nire basoekin nabila grasatzen, nik agintzen dedala ez dira oazen. Kristo martxa dugu, izegin da eran, gu baino berik ez da dantzan da parrandan. Gaztetxo eta ganberro zenbat adiskide, majo atzeratetza dago barra libre. Maite dugu lagunen arteko jolasa, hementxe egiten lehenengo gau pasa. Azkenean bukatu zen, disko festa dantzatzen, DJaren martxita, haze viajeak, dena dantzan, ta erdi balantzan haze festa, mutizan eska, autentiko ale.